Grabatzen ari garen unean gaueko 10:26 minutu igaro diren honetan, atzo Borussiak eta Real Madridek Wembley futbol zelaian Londresen jokatu zuten Txapeldunen Ligako finalaren analisia egingo dugu 15. aldiz Real Madridek irabazi zuen Txapeldunen Liga huts eta biko emaitzarekin gogoratuko dugu. Batetik Borussia Dortmundek aurrekoan Paris Saint-Germain kanporatu zuela finalerdietan, Real Madridek berriz Bayern Munich kanporatu behar izan zuen finalera sailkatzeko. 11koak errepasatuko ditugu. Borussia Dortmund horrelaxe atera zen, Kobelekin atepean, Rierson eskuin hegaletik, Madsen ezker hegaletik, Hummels eta Slotterbeck atzealdearen erdialdean, Emre Can, Savitzer eta Julian Brandt zelai erdian, eta aurrean eskuin aldetik Jadon Sancho, ezker aldetik Adeyemi eta goian Füllkrug. Real Madrid berriz, Carlo Ancelottiren apustu hauxe izan zen. Thibaut Courtois jokatu zuen, gogoratuko dugu Txapeldunen Liga osoan zehar Henry Luninek jokatu duela, baina atzoko egunez Thibaut Courtoisaren Belgikarraren aldeko apustua egin zuen, lauko lerroa osatu zuten atzealdean ezker hegaletik Mendik, eskuin hegaletik Carvajalek, Nacho eta Rudiger laguntzaile izan zituztela. Nacho aurtengoan ez da titular izan Real Madrilen, baina utsuneak utsune berak jokatu zuen finala eta gainera kapitain moduan Kamavinga izan zen, nola baitean Euskarria, Kroos eta Valverdek lagunduta, apur bat aurreratuago Bellingham eta goian Vinicius eta Rodrigo izan ziren. Partidak ertzugari izan zituen, lehenik eta behin esan behar da hasieratik Real Madrilen asmoa oso garbia zela, eta zen Borussia Dortmundi ahalik eta gehien zailtzea baloia atzetik ateratzea. Gogoratu behar da, Borussia Dortmundek batez ere galetan jokalari oso azkarrak dituela, eta zelai erdian Savitzerrek edo Brandtek hartzen baldin bazuten ere, erasorako joera handia duten jokalariak direla, eta hori ekiditeko hasieratik hasi ziren Vinicius eta Rodrigo presio oso altua egiten, eta horren ondorioz Real Madridek baloiaren jabetza oso azkar hartzeko aukera izan zuen. Baloiaren jabetza Real Madridek hartzen zuenean, Borussia Dortmund 4-2-3 bateko sistema antzeko batean jartzen zen, ez? Batez ere oso kontu zibili ziren alemaniarrak Real Madrilen baloi luzeekin, eta hor argi eta garbi ikusten zen nola Adeyemik Madseni ezkerralde horretan asko laguntzen zion Real Madrid ateratzen zenean, ez? Eta hor Dortmunden talde lan hori atzealdean aipagarria izan zen atzoko egunez. 20. minutuan ordea Dortmundek aukera hirukoitza izan zuen, 23. minutuan Füllkrugek baloia zutoinera bidali zuen, gero Adeyemik ere beste aukera ikeragarri bat izan zuen, eta Thibaut Courtoisek hor aipatu egin behar da, Thibaut Courtoisek egin zuena ikeragarria izan baitzen, nola penaltirik egin gabe baloia bikain neurtu zuen Belgikarrak, eta hortikan atera zuen, benetan oso aipagarria. Orduan Thibaut Courtoisek egin zuena atzo. Hor Real Madrid nahiko larri ibili zen, sufritu egin zuten zuriek, gainera lehen zatian naiz eta orokorrean jokoaren ekimena nabarmen xamar eduki ez zituzten aukera asko izan zuriek, eta aldiz Borussia Dortmundek aukera hirukoitz hori, ez, Adeyemirena, Füllkrugena eta gero Thibaut Courtoisek ateratako beste pare bat Savitzerri eta bestea ere Savitzerri ateratakoak, hor larri ibili ziren, baina Real Madrid da, talde oso lehiakorra da, eta lehen zatian bizirik atera ahal izan ziren, eta Dortmundek ikusten genuen behar bada bigarren zatian damutu zitekeen zerbait egin zezakela, ezta? Bigarren zatian Real Madrid beste kontrol batekin atera zen, askoz ere kontrol gehiago izan zuen, esan dugu lehen zatiaren hasieran ere baloiaren jabetza orokorrean madrildarrena izan zela, baina Vinicius bai saiatzen zen hor batez ere bere egal horretatik, ez, Riersoni eta deabrukeriak egiten, baina egia da Mats Hummelsen horreiagoka ere oso azpimarragarria izan zela atzo, batez ere lehen zatian, Viniciusi etziolako nolabait esateko barruraino sartzeko aukera handirik eman, eta alde horretatik oso aipagarria izan zen, baina bigarren zatian erabat aldatu egin zen Real Madrid, eta horixe, oso
eraso hobeak egin zituen batez ere bigarren zatian. Real Madridek erasokorrago jokatu zuen, jada pixkanaka aukerak izaten ere hasi zen, eta Dortmund pixkanaka ere itzaltzen hasi zela esan daiteke, eta itzaltze horren isla nagusia edo 72. Minutuan Marco Reus atera zuela Terzitzek Adeyemiren ordez. Adeyemi lehen zatian esan dugu, aukera oso garbi bat izan zuela Borussia Dortmundentzat, baina gero hortikan aurrera ez zuen lehen zatiko distirarik eduki, jada ez zuen izkin egiteko joera hori edo erakutsi, eta Real Madridek oso kontrolatuta zeukan, eta bere ordez Marco Reus atera zen, hain zuzen ere futbolari bezala, bere azken norgehiagoka jokatu zuen Marco Reus, eta honen inguruan zer esan ez, atera eta 2 minututara Real Madridek gola egin zuen, kasu honetan baloi geldi batean, jokaldien seatu bat izan zen, erdirak eta oso ona ipini zuen atzo ere, azken norgehiagoka jokatu zuen Toni Kroosek, eta Dani Carvajalek lehen zutoinean buruz maixuki gainditu zuen Kobelen atea, eta Real Madridek lehen gola egin zuen 74. Minutuan. Hori kolpe oso gogorra izan zen Dortmundentzat, hortikan aurrera erabat itzali zen talde alemaniarra, ez zuen inongo aukerarik izan, eta Real Madridek berera jarraitu zuen. Horri noski erantzuna eman behar izan zion Terzitzek, eta Emre Can kendu zuen, lehen zatian gainera arazotxo batzuekin ibili zen, baina atzo Borussia Dortmunden batez ere lehen zatian jokalari funtsezkoa izan zen, baloia atzetik ateratzeko garaian naiz eta behar bada, ez zuen beste batzuetan bezain besteko protagonismorik izan baloiarekin eta baloiak lapurtzerako garaian eta abar, baina hor fin ibili zen, eta bere ordez Malen atera zen, zuen ezer handirik egiteko aukerarik izan jokalari holandarrak, eta gero Julian Brandt kendu zuen lehen zatian, egia da, pixka gehiago azaldu zen, baina final batean Brandt bezalako jokalari bati eta Borussia Dortmunden hainbesteko pisua duen jokalari bati gehixeago eskatu behartzaio, ez zuen pase erabakigarririk edo gutxi behintzat sartu zituen, egia da, Füllkrugi sartu ziona oso nahi izan zela, baina bestela nahiko itzalita bezala ikusi genuen Julian Brandt, eta ezinezkoa zen, eta gero 83. Minutuan jada Dortmundeko atzealdea utzita zela, Jude Bellinghamek baloia hartu, Vinicius area barruan ikusi zuen, eta brasildarrak ezkerrarekin jada garaipenaren gola eman zion Real Madridi, eta jada horrekin Real Madrid ia txapeldun zen. Azkenik, 85. Minutuan Jude Bellingham kendu zuen. Jude Bellinghamek, bi atal bezala izan zituen, behar bada etzen izan beste norgehiagoka batzuetan bezain besteko protagonismoa izan zuena, baina ia da bigarren zatian golaren aurretik minutu batzuk lehenago Toni Kroosek ipinitako baloi batean bera hortzela, ez zegoen gainera jokoz kanpo, eta ozta ez zuen gola sartu. Gero barrutikan ere Vinicius eta Rodrigo kanporaka ateratzerako garaian eta nolabaitean euren postuetara bultzatzerako une horretan etzen behar bada beste batzuetan bezain fin ibili, baina hala ere behar izan zuenean hortxe agertu zen Jude Bellingham, hain zuzen ere bere talde oiaren aurka jokatu zuen Txapeldunen Ligako finala, eta txalo artean merezita joan zen, eta Joselu atera zen, 5 minututan ez zuen ezer handirik egiteko aukerarik izan, Modric bezala, Toni Kroosen ordez, Toni Kroos atzo jokatu zuen Real Madridekin bere azken norgehiagoka, jada erretiro hartuko duela adierazi zuen orain pare bat aste edo, eta esan nola hobe erretiro hartu ez, Txapeldunen Liga bat altxatzea baino. Eta azkenik, Dortmundek Sancho kendu zuen, Sancho atzo ia erabat desagertuta egon zen, ez zuen bere eguna izan, ez da gutxiagorik ere, jokalari ingelesak, bere ordez jiten satera zen, eta Real Madrid Rodrigo eta Vinicius kendu zituen, bi protagonista atzo, Rodrigo behar bada ezain beste, baina Viniciusek bai eskatu zitzaion unean agertu zen, eta lehen zatian gainera saiatu zen bere ahalmen hori erakusten, eta
euren ordez Militao eta Lucas Vázquez atera ziren, eta horren ondorioz, hortxe amaitu zen norgehiagoka. Real Madridek, lehen zatian esan dugu ez zuela apenas aukerarik izan, Borussia Dortmundek bai, baina ez zituen baliatu eta gero odolkiak ordainetan etorri zitzaizkion bigarren zatian. Hauxe beraz, esan beharrekoa Real Madrid txapeldunen ligako txapeldun 15. aldiz, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.